bain, eskertzen dira da, enuntza duten no, nekarpena, guztion nekarpena, eta, bueno, guk egitasmonen berri izan gendula, genien bat, ba, bueno, gure gara inguratu zelako Pabriz, ez dut ikus. Eta Pabrizek esan zigu, ba, gire gitarrak, familia ikastuta zegoela, usubliko, egizan zegoen, errokua, erroku zaharra, ba, berriz ere, bere honean kartzeko. Orduan, berez, iritu zitzen dut oso egitasmo interesgarria, eta, bueno, ba, bilera hartan ikusi gendun, benetan egitasmo bete-betea dala, ez, batetik, ba, bueno, egitasmoaren helburuaren gatik, azkenean ondaria berreskuratzea, herrin daukagun pieza bitxi hau berriz ere martxan jartzea, iritu zitzaigun oso-oso idea interesgarria zela. Bigarrenik, egiteko moduagatik. Azken batean, iruditzen zaigu askotan horrelako gauzak egiten direnean, ez dala behar bezala aintzat hartzen, ba, horrek duen balioa eta lehengora bueltatzearen ze hori, joera hori, eta askotan egiten ditugula, ba, interbentzio agresiboak eta eraldatzaileak, eta kaso honetan egitasmoa da, ba, lehengo pieza berreskuratzea zen bezala behar. Eta hori ere guk balio handia ematen diogu. Hirugarrenik iruditzen zaigu auzolanean egiteko asmoa dagoela, herritarrez inguratuta nago, eta horre berez du baldi balioa, eta beraz, ba, bueno, bilera hartan hitz egiten genuen bezala, irutu zitzean, jo, ba, ze proiektu politea, ez. Eta laugarrenik ere, bilera hartan ere esan zan beste kontu bat izan zan, honi zabalkundea eman izaiola. Hau ez dala, gutxi batzuen artean egingo da gauza bat, gure artean nora bat esu kaldatu, eta gure artean egingo da nabizik, eta bai egite prozesuan, eta baita ere gero, eman egin zeiola zabalkundea, hotelak eman, erikarrek, hau bisita dezaten, ikusi dezaten, bisita gidaz bat egiteko aukeraren aurrerantzean handuko dugu. Eta beraz, ba, irutzen zait, elkarlan baten emaitz izango dela proiektu hau, batetik eliza, bestetik herrikarrak, gerikarrak, udala, beraz, ba, egitasmo bete-betea, eta orduan, ba, guk ze esango dugu, ba, pozpozik gaudela, ilusio handiarekin, eta esperantza osoa daukagula, hemen daukagun artista hori, ba, bortuko dutela horretan dago martxan, eta ondo martxan jartzen. Eliza, beti zen dara ondarea egintzen zerbait dela eta horrein ez daukar egingo gaukotasunik, ez da? Proiektuan eri ere aurkeztu zidatenean irutu zitzaidan ikaragarria. Eta horregatik, ba, pixkat, ate irekiak zahar berritze guztirako, ez da? Eta horregatik lokal honen erabilpena izaten dugu, baina, bueno, ba, pixka sertifikatu behar ditugu tokian, ez da? Eta hor dut, jendearen erdutasun hori nik uste asko baino duela. Gaur egun, nik lehenu komentatzen dira, ez da? Gaur egun gazteik ez dakit ordulari bat irakurtzen, ez da? Horatz ordulari bat irakurtzen, eta hau ba, denbora markatzen eta neurtze hori, ez da? Eta gauza polita da gauza askotarako. Eta ondarea baukoratzeko eta ikusteko baita ere, eta baloratzeko nola egiten den, ez da? Eta go, noski, erregin zan, por supuesto, horre baino gehiago. Ah, bueno, ni hauen izenian izenian, hau dien doza bitetik. Ez, asuntua da, gure Juan Luis hau beti horretortze zeigu idea berrikin. Aurreko batian izan zen organua, eta izan horregin zen lan bikain bat, eta uste hor altxor bat daukagula, erakusteko moduko bat, eta jende zen bizitla mundu guztitik datorren jendea organua jotzea, ikustea, eta bar, eta gainese. Seguru nago, herritar asko, koendikan ere, ez dutela ezagutzen, eta hortikan gonbidapena ba, hori ikustea, pena hori ez dutelako. Eta horrekin jarraituz, ba, gure Gaudizek, ba, hor, erlokua, eta ez dakize, eta bere burun hortzan diren. Eta, bueno, ba, bisita bat egin genuen, eskalera zarroietatik angora, eta antzegoen, ba, hau, triste, eta zikin, eta hor du, ba, bueno, ba, danon artian, ba, erabaki dugu, bueno, ba, hau zolan, ja, ba, hau ateratzia, ez. Eta hone, ba, hitu berezitasun asko, eta hortan, ba, jere gitarrak dakite, eta histori polita dauka gaina zen honek, ba, familitik antatorren histori bat, eta hortarako ere, ba, honen historia idatziko dugu, ba, jere gitarrekin, eta beste lankide bate badukagu kuadrilean, idatziko duguna. Baina, honek bihartu baita ere gaurko egunean jartzeko. Hau da, lehen, ba, gora hilgo bihartzen honi ikurra eman eta ordo den harri pila horiek
harri ondi horiek, gora jaso eta, ez? Agaurko nian, ba, ez daukagu deborreko behibitzeko. Bueno, jubilatu batzuk egin zuen, gozka guretzen. Eta hor dut, beti berdineak. Eta hor dut, ba, beste historia horren barrua, ba, badago, netzako partikular beste historia txiki bat, eta da, ba, Xabier Jeregi, egon zala, 1986 urtean, ba, Zubietako eskolan, ba, ikastaro batzuk egiten. Eta ikastaro horretan, ba, Jose Luis eta bio ikinean, eta hortik handatu historia, eta azkenean, ja, enrollatu dugu eskola ere bai, ba, honen automatizazio bat egiteko harri handi joan dira jasotzen. Orduan, bueno, dana boro bilduta, azkenean da, kriston saltza daukagu, baina hortzen usuriko festetako, haber gai gehan, honi buelta bat ematen. Inguru urte. Asmoa zan jartzeko, ez da pista jartzen. Bai, bai, bai. Bueno, hemen hau irekita dagoa, bai, etorri nahi nunak launtzea eta ikustea, eta gero komentatzen genuen, bai, igual, kulturetxian, ba, bai, kanpo dekan ere, zutekin, bai, ikusteko modua, baina, hau ganak arbituta eta funtzionatu gara jarri zen. Oida, ba, pixka bat, proiektuaren asmoa. Jeregi elkartea sortu zen noen dela hiru bat urte, eta guk Jeregi elkartetik daukagu sentimentu berezi bat Rojo Onerekiko, zatik hau da gure ustetan Birraitonak montatu zuen azkena. Birraitonak jaio zen 1843an, Betelun, agina, honea aldameneko zea, osoa etorri zen 1876 inguru urtean, Bertako Martina egin eskontzen da, 13 seme alaba izaten ditu. Zabat? 13. 13. Dauka honi emezat. 13 seme alaba izatzen ditu. Eta beak erlojo giltzan jarraitzen du. Betelun ikasitako, ba, bueno, hango langintzakin, ez? Hemen zutegi bat aginian lan egiten zuen. Eta alda, niretzako nik usten dut behak montatu zuen azkena, 1912. Beha 1912 hiltzen da, eta alda, 80. Zenbakia dukana, numero 80. Gu hain egia Santa Graziakoekin, numero 81, baina gura 1914 ja behak etzun montatu. Orduan, hau da, bereziki behak montatutako azkena. 80 jartzen du hemen, 80 montatu zituen behak, beha asistan, hor zutekian asistan, eta egiten zituen lerrojoak beste erabatekoak. Ba, adibidez, ba, hemen inguruan daude ba, Orion, Aspeitin, Zestuan, da hor erriska batzutan, horri batzutan daude. Eta hau da, nik usten dut, guzti ez nuke esango, baina illa gehiena Morez tankerakoa. Morez da, Frantzian dagoen herri txiki baten, han egite zituzten erloju batzuek, handik ekarretako zenbait piezakin osatzen zituen, eta beak hau montatu zuen hemen. Ikusten mani badesea jartzen du Benito Jeregi egijoz. Lehenengo beak firmatzen du Benito Jeregi bezala bakarrik, gero Benito Jeregi egijoz, eta gero Jeregi kompainia. Beak sortzen du enpresa bat, Jeregi kompainia izenekoa, bere seme zaharrena eta hemengo galardi beste familia bateko buru egiten zuen gizon batek. Orduan, behaiek sortzen duen Jeregi konpainia, hori Zumaian kokatzen da, 1905, 1907 eskeo, horregatik gan hemen rotulan jartzen du Jeregi, Benito Jeregi egijoz Zumaia. Ordura arte behar beti jartzen zuen Usurbil, Aginaga de Usurbil, bi termino horiek erabiltzen ditu. Aginaga de Usurbil, zaten ganbea Betelutik antzatorren, eta hor Nafarroa aldean ebada beste aginaga bat, Eibarra aldean ebai. Baina jartzen zuen beti, Aginaga de Usurbil. Osake, behak horrela. Orduan asmoa da, zar behar ditu, eta leheno Xabierrek esartzen zuen bezala, ba, berreskuratuz eta eramanaz, orain dela 100 urte izan zan bezala erlojua. Piezak berririk gabe, eta alik eta restaurazio ezin baditzailea eginez. Errezago da, gaur egunean ba, bi harri baldin badozka, harri batea pasatzea, engranek eta kateak eta jarri eta harri batekin funtzionatu,
hori posible da, gaur egunean teknologia hori badago, baina gure misioa ez da hori, gure helburua da, hau horrela egun urte egon zan bezala. Eta gero, automatizatu du, Iñaki esan duen bezala, ba, ordeko Jose Luis eskolakoa, Jose Luis Lanbide eskolakoa, eta egingo dena da, motorran bitartez harria jaso. Baina motorran tiroa ez da apenas igerriko, baizik, egingo da, tamborretan, soka batekin edo kable batekin erantzita. Hau da, guk esango gara duke, ba, bueno, elektronika eta elektrizia kenduko dugu, eta berriro eskura jongo gara, ba, gelditzen da, hori dala egun urte zegoen bezala esan. Guk gorda bat emate mai egu, zeakin, manibelakin, dao, hori dala egun urte egontza bezala esan. Ez zerre erantzik gara, bakarrik gara, guk motorrak jartzeko berde olako zirga batzuek, eta gero, agia desabinatzen, baita ere, Jose Luis edo desabinatzen, pendularen sinkronizazioa, hori zer da. Guk horrelako horlojuak, ba, Europan ja jarrita dute martxan, hau baino zarragoak ere bai, eta egiten dute penduluaren kontrola. Pendulua neurtu, zenbat aldiz eragiten duen, zenbat oszilazio egiten duen, eta horren oszilazioen arabera jakiten duen horlojua. Aurrea edo atzea dikoa. Eta horrekin, motor txiki batekin, frenatu edo... Hori dira. Orduan, penduluaren oszilazioak neurtuz, jakiten dugu erloko aurrea edo atzea dikoa. Eta horrekin, ba, bueno, lortzen dugu, ja, eramatea erlokoa bere zean. Hemen, niretzako, nire gilkarte bezala, eta nire beti begia botan diot, kale nagusira datorren esfera. Niretzako, ezarei berezia dauka, burki garai hartan oso gutxi ziren hausartzen zianak horrelako distantzi baten esfera jartzen. Horre dauzka erloko eta horre gutik egonea, nik uste dut, hogeita maoz metro gehiago dira. Edo gehiago. Hori transmisio mekanikoan egiten da egitea garai hartan, benetan oso hausarte izatea zen. Baina eginda zean, funtzionatzen zuen, ean gu gainean, martxan dut. Aber gainean. Aber gainean. Nik uste ne baietz. Arroka, arroka. Bai, eta oso importantea da, bestea, Iñakik ere aipatu du, auzolana. Auzolana, borke auzolanak ematen dio, egiten da lan honei beste bultzada bat. Eta herriak beste da batean maiten du dio ondarea. Ondarea dano dakiu, teorian dakiu, dano ondarea guria da, guk zainduko dugu gure urunguei lagatzeko, baina ez guk ikutzen dugu ondarea baldin bada, guk berrespiratzen dugu ondarea baldin bada, askozaz gehiago baitatzen dugu eta askozaz gehiago transmitituko dugu gure zene eta gure dilo bat. Zeko usmo duke?